Sutan Bang kolektiboaren eskutik, naiz irratian, eskuartean. Urte berri on. Back again. Kaixo Garazi. Kaixo Amalia, zer moduz? Oso ondo eta zu. Ondo, hementxe urte berriarekin. Eskuartean literatur saioaren lehenengo urteko kapituloarekin. Hemen beti ere naizen oso gustora, bideon ere kasu hontan grabatzen, pozpozik. Bai, etxera buelta pixkat, ez? Bai, koste intzegu, aspaldi ez geundela hemen. Bai, gure 2023a irratian berandu hasi da. Bai. Hasiera izan dalako bortitza. Hasi behar zuenean astera doa. Hori da. Gu ere lasai-lasaiari gera pixkanaka aterrizatzen. Bai, urte berria agurtzen oraindik ere. Gauzak isten eta saio hau bezala berriz hasten. Gauzak berriro hasten eta horren inguruan hitz egingo dugu, hasieren inguruan. Hala da, badakizuen bezala, ze seguro gure entzule edo ikusentzule, fidelak zaretela, aurreko urtean itxi genuen, programa oso berezi batekin, ebaluazio programa batekin, eta bertan aipatu genuen, konbeni dela, ez urte berriari hasiera on bat emateko, urteko erronka batzuk finkatzea, ez da, zerrenda txiki bat egitea, gure goals horiek zeintzuk diren zehaztuz. Bai, urteko azken saioa egin genuen 2022aren errepaso bat egiten, ikusten gure irakurketen nondik norakoak, ze sentsazio geneuzkan, nola sentitzen ginen, urtean lortutako gauzen inguruan hitz egin genuen, eta bota nizun proposamena pentsatzekoa pixka bat, 2023ari begira, ze helburu izango dituzun, izan nahi zenituen, eta erreflexio horiek zuei plazaratzera gatoz, mahai gainean jartzera, nola ikusten dugun, gure aurre ikuspena zein denez, gero gauzak aldatu daitezke, beti aldatzen dira. Beti aldatzen dira. Beti gertatzen dira gauzak bizitzan. Eta bapatean sorpresa. Bai, eta importanteena moldatzea da, eta aurrera egitea. Kamaleonikas izan behar da. Evidentemente. Beti. Supervivientes. Baina, horrek ez du esan nahi, ez denik bat prestatu behar, nahi duena lortzeko edo jakiteko. Zer nahi duen, ze momentutan gauden. Zerren gogoa daukazu, nun ikusten duzu zure burua, ez? Eta, filosofia momentu honi erantzunak ematera gatoz? Hala da, erantzunak emateko bi zerrenda egin ditugu. Lehenengo zerrenda gure bizitza pertsonarekin lotu dugu. Ez ditugu gure sekretu guztiak hemen aitortuko. Baina egia da. Nahi zenukete, baina ez. Baina ez da gertatuko. Baina egia da, plantatuko ditugula gure bizitza pertsonalean, finkatu ditugun bi erronka xume, eta ondoren zehaztuko ditugu irakurle bezala, ez da, finkatu ditugun beste bi erronkatxo. Bai, ze igual pentsatu dugu, bietan ez, gauza pertsonalek tiroia handia daukate beti. Bai, beti. Beti interesatzen zaigu ez, guri batez ere. Guri, kotilloa beti da, ongi etorria, beti. Bai, baina igual importanteagoa dauna ekartzea, literaturaren inguruko gauzak ere bai ez, eta balantza hori egiteko, Bai, hemen berriro azpimarratuko dugu, gure saioaren protagonista berez literatura dela. Bai. Berez, esaten dugu. Fikzioak, personajeak. Ze beti, beste gauza anitzak ere jorratzen ditugu, baina protagonista ezaztu literatura dela, bazpare. Eta gauza korrela hasiko gera, ekingo dugu gaurko saioari, esaten, Garazi, bota zure lehenengo urteko nahi dezun zerbait, desio bat, goal bat, proposito bat. Nire aurtengo goal horietako bat izango litzateke oso polita da gainera propositoa. Oso xumea iruditzen zait, baina berezia. Eta propositoa edo hau izango litzateke. Auzokoak ezagutzea. Bizilagunak. Bai, auzoa. Ez dakit. Auzo bizitza oso importantea da, da, batez ere hiri batean bizi bazera. Hoi da.
eta garrantzitsua da baita ere auzoan, ez dakit, ez dagoenak eukitzea, beti planen bat ere segura auzoan interesgarriak ateratzen direla, eta azkenean guk dakagu, ez da, kuadrilitis aguda hori, bueno, Mapa pixka ampliatzea, hori da, ez? mantenduko dugu kuadrilitis, seguro, baina, bueno, poliki-poliki eta baita auzoak ere antzeko funtzionatzen du, da, baina familia handiago bat. Hori da. Eta hau honetara inspiratu zaitu agian, adibidez, Antiguoko jaiak izateak. Antiguoko jaia baino lehen, zarri nuenik, helburu hau. Baina bai, egia da, ni naiz Antiguon bizi, baina Antiguon badago hor, ez da, giro oso on bat, antiguotarrek badakate hor, ez da, lotura bezala oso potentea, eta nik ere horrelako zerbait auzoan lortu nahiko nuke. Bai. Ez dakit, jende berria ezagutu, konexio berriak egin. Oso desio polita iruditzen zait urterako. Eta nik antzeko zerbait jarri nuen nire zerrendan, dela jendea ezagutu eta jendearekin konektatzea. Ez? Ze komentatzen genuen ez da iguala ezagutzea jendea edo ezakita aurkezten dizu lagun batek beste lagun bat, ezakitzer, baina interesatzen zait gogoa daukat, ekizu ezagutzen dezunan norbait eta esaten dezu ze guai, en plan... Eta ikasten da pilo bat jendea ezagutzen, ez begira, hori ere gertatu da, nire ustez COVID-arekin, hain urrut ikusten dugun, ez da, virus hori, gure zirkulua izugarri itxi da, itxi zen. Egon ginen 2 urte batez ere gure gertukoenekin, jende asko, igual, lehen igual parrandatan eta topatzen nula ikusi gabe denbora pila bat, eta gero, ez da berriro ere beraiekin igual harremana berreskuratzea zailagoa da, eta orain COVID alde batera utzi dugula, eta berriro ere benetan normaltasun batean gaudela bere kakotxekin, jende berri pilo bat ezagutu dugula, de hecho, horrela itxi genuen programa, aurrekoan esanez, 2022an jende berri asko ezagutu dugula, eta jende berri horiekin ikasten da pilo bat. Eta baita ere, motivazio berriak igual sortzen dira, edo ez dakit. Oso aberasgarria da, ez? Jende ezagutzea, eta nik uste oso guaia dela, niri asko gustatzen zait ezagutzen detenan norbait, eta badakizu momentu horretan, edo oso goiz, norbait ezagutu, eta oso goiz badakizu, asko emango dizula laguntasun horrek edo dena delako horrek, ez? Eta gogoa daukat horretarako. Jendea da superinteresgarria, Bai, eske jendea oso guaia da. Bai. Eta gaur ikusten zuten bezala gatoz positibak. Bai. Gaur esperantza daukagu. Orduan jaso poztasun hau. Eta zuena egin, animatu, ezagutu jendea, esan jendeari pentsatzen dezuna. Bai. Esan jendeari nolakoa zeran, konpartitu. Hori da, eta zu izan beti. Bai. Eta beti aurrera. Bai. Beti aurrera. Bai, oso ados. Eta nik jarrieten beste helburu bat aurten betetza gustatuko litzaidakena da bidaiatzea. Eta uste eta hau ere konektatuta dagoela horrekin, ez? Ze jendea ezagutzaz gain, tokiak eta ezagutzea eta egotea toki desberdinetan niri asko ematen dit. Eta iaz ere konprobatu nun beste behin egindako bidaiekin dela inoiz da mutzen ez naizen, egiteaz da mutzen ez naizen zerbait. Bai, bueno, Amalia, gu jaiotzean bananduak izan ginen, zen ere bigarren helburu hori ere bidaiekin lotua dago, niri bidaiatzea asko gustatzen zait, eta hortan denbora gehiago pasa nahiko nuke, baina egia da, kasu honetan gaineanik zehaztu betela ze bidai klase egin nahiko nuken. Bueno, ze bidai klase baino nora jungo nitzateken. Eta kasutan, Ego Amerika ezagutu nahi dut. Ze beti naiz la petarda, Ego Amerika gora, Ego Amerika bera, baina naiz sekula jun, eta beti nago, eske jun nahi dut, jungo naiz, eta punto. Bai, aurtengoa da ekintzen urtea. Hoixe baietz. Zerbait egin nahi ez du lehenengo pentsatu behar da, bai. A ber, dirua dakat, guk pentsamendu asko ditugu. Osa, asko pentsatzen dugu, ez? Baina pentsatu eta gero hori da. Ekintzak. Ekintzak ematen du plazerra, ekintzak erakusten dizkizu gauzak. Bai. Nola zan ez hitz egin. Hori da. Eta horrekin aurrera egingo deu, 2023an. Bai. Aukera bari madakago bintzat. Bai, bueno, alden neurrian beti, ez? Eta hori, neurria hartuta zure posibilidadei, eta baina egingarria da nik uste. Bai. Bai, bueno, Amalia oso helburu politak ditugula esango nuke, arlo pertsonalean, bai.
irakurle bezala zeintzuk dira zure bi helburuak? Batez ere, ibili nintzen pentsatzen ez urtarrilean, ze hau gero irekiko dugu berriro, baina Goodreadsen sartu nintzen. Ui, zer da hori, Amalia? A ber, gogora ekarri diazadazu, zer da Goodreads? Goodreads da aplikazio bat, sare sozial bat, liburuen eta ingurukoa, orduan baztu jartzen dizu puntuazio irakurrezun liburuari, egin dezakezu zerrenda bat irakurrituzun liburuak markatzen, irakurri nahi dituzunak gordetzeko modu bat ere bada, eta da azkenan guk erabiltzen dugun modu bat registratzeko eta irakurri dagoen guztia, ez? Eta horre edukitzeko, eta gero aparte egin dezakezu urteko erronka eta jartzen diozu zure buruari nahiazun zifra eta juten zera puntatzen, eunekoa esateizu zenbatzoa zen, ze abiadura komeni den irakurtzea, horrelakoak. Eta eskuartean, noski Goodreadsen dago, beraz, mesedez aplikazioa mobilean jarri eta gure friends izan. Edo ordenagailuan, eta horrikusiko duzue, guk irakurtzen dugun guztia denbora errealean, ez? Eta oso toki interesgarria da ere, ezakizunan ze irakurri eta inspiratzeko. Edo jakiteko, ezakit ikustezu liburu bat, eta sartzen zera, talituz irakurri jendeak egindako komentarioak, puntuazioa, eta abar. Eta sartu nintzen ni Goodreadsen, eta hasi nintzen pentsatzen ez, eta urten zer, nola ikusten dut, pentsatzen ere, prestatu behar dugu saio hau, ez? Nun zaude, nola zaude, eta pentsatu nuen nahi nuela enfokatu asko kalitatezko denboran. Irakurri kalitatearekin. Baina ez liburuaren kalitatea. Zure denboraren kalitatea. Nola irakurtzen dezun. Amalia, ondo irakurri. Zuk nola irakurtzen dezu? Konta iezaguzu. Ni ari naiz irakurtzen, eta mobila ikuste eta argi batekin, eta mobila hartzen dut. Eta norbaitek esaten dit zerbait, eta ja deskonzentratzen naiz. Nik disiplina behar dut, konzentrazioa landu behar dut. Mugikorrarekin oso horrexea dakazu, kendu daitezke notifikazioak, bai WhatsAppean, bai Instan, bai TikToken, bai Gmail, notifikazioek fuera. Nik irakurtzeko ezer aplikazioetan, sartu behar naiz aplikaziora. Argitxorik ez dago nire pantailan. Zenien ez oso adikta bestela. Inbarko nuke olako zerbait. Hori gero kentzen dugu. Hori alnuk ere jarri ere, Claro, eta gero baita ere limitatu ditzakezu, badakizu hori ez da, seguro gure ikusentzulek pantalla ordua mugatu. Pantalla ordua eta aplikazio orduak ere mugatu daitezke. Zuk esan dezu. Agobioa ematen dit. TikTok egunero gehienez 15 minutu. Hori imposiblea da. Nik ez ditut pasa 15 minutu bakarrik TikToken. Gauza da TikToken sartzen balin bazera, jazta. Galdu zera. Claro, zulo hortan. Putzua da, tio. Da, agujero negro bat bezala, daukana kriston energia potentzia xurgatzeko gauzak. Hori da TikTok. Niretzat. Jakin, balin badakazu, denbora limite hori, TikTok desagertzen dela. Mugikorrak esaten du, ezin dezu erabili gehiago tapu. Eta juten da. Igual probatu beharko nuke. Poliki, Amalia, animo eta laguntza dara balin badezu hemen gaude. Nere lehen erronka irakurle bezala izango da oso baita ere esanguratsua. Ze denok badakizue, ze arazo dakaten liburuak erostearekin, baina hau ez dut komentatu, baina berriro batekin ator. Tokatu zaizu liburu bat? Ez, hori pasazan. Berriro bonoak atera dira. Bonoak ere pasa dira, ez hau da berri oso ona, nago oso harro nere buruataz. Badakizue, liburuak erosteaz gain, suskripzio batzuk ere baditutela beti. Bajan eman dezu? Bai, Amalia! Bueno, sentitzen dugu publikazio hoiengatik, ze galtzera zoazte kliente ona, baina zure osasunaren alde egindako zerbait da. Erabaki unilateral bat izan zan, esan sakabo. Eta bajan emateko mezu bat idatzi behar izan nien, zetzekaten telefonoa, baita ere bastante sospechoso. Igual nahita. Gauzak ez dira errex jartzen bapatean. Premeditatua. Bueno, total. Idatzi niela, eta gero de repente, deia raro batzu jasonetzen hasi nintzen, eta zaten baino, zein dei kaneri. Total, hartu nuto, egun batera, zein da. Eta, ez gera, errebistakoak, no seke,
Eske bajan Eta eman nahi zergatik, duzu. ez? Bueno, mesedez. Zergatik, eta nik esan nion. Intrusioa Bai. zure bizitzan. Nik esan nion, bida gauza asko ditut irakurtzeko, eta zuen aldizkari ez dut irakurtzen. Eta esan zuten, lasai, baina beste programa batzuk badaude, eta esan nion, ez dut jakinai Oso ezer. fuertea da hori, Osea. Nahi dezu izena esain, edo gero nahi dezu kontatu off the record. Ze badakigu deno, Aldizkariarena. National Geographic History. Osea, baina Bueno, hori- beste batzuk ere badaude. baina beste batzuetan oraindik mantentzen dut nire Vale, harpidetza. horregatik. Ez, osea, nik enduet hontan. Bueno, badakizu ala ere, nahi badezu noizbait irakurri eta hoiek liburutegietan arpidetzak Claro. egin da dituzte. Hor liburutegitara horrilduko naiz, baina bueno, jazta, gasto hori Beira, kendu ez dugu. eta apuntatu, eta ez dizut esan, baina nire urteko beste helburuetako bat da, liburutegira gehiago joan, begiratzera Bai. zer dagoen eta gehiago erabili liburutegia, eta ikasi martxa hori hartzen, eta irakurri behar dezu zepea bukatuko da, eta Claro. isuna, baino egin. Bai. Hori da nire urteko beste helburuetako bat. Bai, helburu hori oso interesgarria da, nik ere, apuntatuko ez, baina oraindik ezin dut zen ere lehengo helburua, orain adieraziko dizuet zein dan, urrengoa da. Durangoko azokan erosi nituen liburu guztiak irakurtzea. Osea, hori da, Ona. helburu importante bat. Maduroa. Ze, Durangoko azokan ere, garazi up in the air, erosi, pum. Heldutasunaren seinale. Eta esan dut, garazi, erosi dituzu Durangoko azokan ez dakitzen liburu. 27 liburu, Hori ez da egia, baina, asko. eta disko bat. Ez diska aurten ez dut erosi, baina beti erortzen da diska bat, baina aurten ez barkatu lehen gurtan ez duen erosi. Total, ze liburu erosi nituen, eta hemen ekarri ditut, hau da, nire hurrengo irakurketak zeintzuk izango dira, komentatu genuen bezala, Kirimen Uriberen Izurden aurreko bizitza, album, osa dakat, Nik album ere irakurri nahi dut. izugarrizko ilusioa album irakurtzeko, gero Mikel Laboa, nien naiz Mikel Laboa, eta gaina, hau da, fantasia bat, ze junitzanean Durangora, zegon ilustratzailea, Larretxe, eta begira ze, gauza zoragarri egin zidan, Kamara honi bai barkatu hemen. Karo, gure entzulek ez dute ikusten, orduan entzule jakin dezaten, Larretxek, hola bapatean, egin zula ilustrazio zoragarri bat, eta, mezu txiki bat idatzi zuela bertan. Gaina esan ziten, norentzat, eta segun, garazirentzat. Noski, ze esango ez du ba. Ez dakit, igual norbaitei alnion dedikatu, baino ez, nere buruari egin nion hau. Eta, hola esen, orduan Durangoko azokan erositako hori ea irakurtzen deten. Oso, no? Eta hori da nire helburuetako bat. Oso helburu ona eta neurri honeko iruditzen zait, eta bat egiten duena ere iaz urte bukaeran esaten genuenarekin ez. Eta askotan komentatzen dugun hasi eta bukatu. Hori da. Erostezu irakurri, Lasai hartu. daukazunetik hasi, Hori da. bai, Behar dezun denbora hartu. ez liatu. Ez dago bai. presarik. Bai, ados nago. Nik nire buruari jarri dioten beste helburu bat aurten lortu nahi nukena da irakurketa desorosoagoak egitea. Eta hau lantzeko eta enfokatzeko modu asko dago zegia esan da, hau honekin zer esan nahi dut, klasikoak irakurri nahi ditut, baina honekin ez du esan nahi, de repente Ulises gehi, Dracula gehi, Madame Bovary gehi ezakitzer ez. Osea, hau dator zergatik, gabonetan pentsatu nun, hasi nintzen edukitzen run-runa irakurtzekoa Truman Capote, nahi dut irakurri Breakfast at Tiffany's edo Desayuno con Diamantes. Gainera inglesez irakurreko ez da, Maria. Bai, ze oso motza da, gainera. Elean hitza da, bera. Eta iaz landu nuen hizkuntza barrera hori, eta urte nahi dut landu gehiago formatua, edo igual iaz zuzenan interesaen neukan zerbait, orain ez deitu dit pixkat, eta esan saiatu irakurtzen klasikoren bat, ze klasiko guztiak ez dira igualak, batzuk izan daitezke gustatuko zaizkizunak, eta ez batzuk gustatzen bazet irakurreko. Eta hori da bat, eta bestea da saiakera, edo, fikzioa ez dena zerbait irakurtza, ez? De repente, hola, eta hau zergatik. Nahi dut irakurri Nora Ephron. Dela Guido Hilaria, uen Harry Met Sally, edo nola da pelikula hori, komedia romantiko, drama romantiko mitiko bat. Eta horrek argitaratu ditu liburu asko, saiakerak edo direnak esan dezagun, baino ez da turra mitika. Da Parrez, da Alaia. Saiakera hitz erabiltzen dugunean, nire gustatzen zait
arlo akademikoa jorratzea eta irakurketa akademikoak egitea, baina en su justa medida, hau da. Bai. Batzutan oso gorra da, etxera iritsita, ala hartukoet, ez dakit, liburu bat, orain ez dut okurritzen, baina Sakai Potolo baten inguruan, oso modu akademikoan idatzia. Bai, de repente Ernesto Castro. Osa, ni saiatzen naiz ikastaro desberdinak egiten eta horrela, baita ere, nire ezagutzak pixka bat zabaltzeko eta irakurketa akademiko batzuk burutzeko, baina jazta. Bai. A ber, honekin ere esan nahi dut, ni konformatuko nintzake irakurtzen badet klasiko bat eta saiakera bat. Bueno. Osa, ez dute izan beharrik de repente 7. Ja. Osa, baina, bueno, saiatu. Bueno, nik egia esan, justo nire erronketan guztiz kontrakoa jarri dut, nire bigarren erronka izango litzateke irakurle gazteak, irakurle milenialak ezagutzea. Ze, bida, azken aldian, hain itzan, urte hasi da, eta nik erosotasuna bilatu nahi dut, gauza atseginak irakurri nahi ditut, nago positiba, eta nahi dut irakurketak ere positibak izatea, parre egin nahi dut. Eta deskubrituet gazteek, milenialek, zia gazteak ja milenialak gazteak diren edo ez. Hori da zalantza, baina bueno. Total, gazteek oso ondo idazten dutela, oso Itzik gabe, geratzen ari naiz. Batean idazten dutela, eta gozada bat dala. Orduan, bukatu nun urtea irakurtzen Panza de burro, hasi nun urtea irakurtzen Panza de burro, maite mindu nintzen Panza de burrotaz, eta azken nire erosketetan, erosi ditut batez ere irakurlez barkatu idazle gazteen eleberriak. Eta bueno, eleberri bat gero komentatuko dugu zein irakurriun egun batean. Pasanun superondo. Osa, superondo, eta zanun eskenik olako irakurketak behar ditut. Jende gaztea ezagutu behar dut, eta horregatik nire erronka da aurten, jende gaztea ezagutzea. Jende gazte idazlea. Eta beraien lana baloratzea. Oso ondo iruditzen zait. Bai. Hori da nik uste irakurtzeko gehien gustatzen zaitena. Karo, eske nik ni bezalako jendea edo neregandik gertu nabaritzen duten narratiba bat, ez? Edo diskurso bat, edo ezakit. Bai, agian ere album horregatik anet ikusi. Osa, irakurri. Ikusi ere, ea esaten duten azken emanaldia nun izango den, noiz esan zuten. Maiatzak 13 edo uste dut esan zutela. Baina ez dut esan non nago itxaroten. Baina antzazlan hori ere ikusi nahi dut. Bai, lortzen dezun zen. Nik ikusi nun eta oso gomendagarria. Bai. Besterik apuntatu duzu zure irakurle personaren zerrendan? Ez, ni irakurle personaren zerrendan bi hoiekin nahiko eta gehiegi ikusiko deu eta aurrera jungo bera. Aurten Goodreadsen erronka jarriko diozu zure buruari? Claro, a ver, Amalia, eske nik egiten un erronka zan, biok egiten un erronka. Ja, baina, bueno, zen nahi dut. Ez dakit. Zuk buruan badaukazuela... Egia zan, begira, aurreko urtean izan zen esperientzia oso polita, baina momentu hontan ez nago nire buruari, itza ez da presioa, ze oso lasai egiten genuen lehengo urtean. Baina bai da presioa. Baina bada pixka bat... Da, ahots bat zure buruan, ez? Venga, esan zen unau, eta gainean nik zerbait esatenean saiatzen naiz mantentzen. Osa, nire buruarekin oso estua naiz, bai, gauza hauekin. Orduan, eman nahi diot igual, oaingoz behintzat urtarrilean, ikusiko dugu gero zer datorre, baina urtarrilean lasaitasunan ere buruari sobre la marcha egin gauzak, eta ez dut nahi gehiagi pentsatu, edo ez ditut nahi gehiagi markatu horrelako helburua hain zurrunak, ulertzen? Bai. Orduan, oraingoz ez dut pentsatu Goodreadsen ze erronka jarri. Zuk pentsatu duzu? Nik jarri dut 24 liburu uste urtean, baina... Jetxigea bera, ez da? Baina... Lehen urtean jarri genituen 35. Evidentemente, baina horregatik, hori izango da, hilabetean 2. Eta jarri dut, maskena da, egiteko gero registratua gelditzeko urteko bai. zerrendan. Baina ez hori, ez daukat, nik ere ez daukat gogorik nire buruari presio bat jartzeko edo helburu bat edo... Ez zait importa, baina bueno, ze enfokatuago nago orain kalitatean. Egia da. Azten ari gera. Bai. Eta nabaritzen da, ez?
Eta orduan nire komentario leheno etza nahin, lekuzkanpokoa. Ez, hori Amalia. nik ere egin dut, baino bakarrik registro bat eramateko. Oso ondo. Inventarioa egiteko, zestela azten zizkit gauzak, eta ez dakit nun nagon, eta erabiltzen telako Goodreads, eta horra puntatzitu gauzak, orduan, da ez galtzeko informazioan ere baitan, gehien bat. Eta bueno, eta dagoeneko registratu aldezu zerbait zure Goodreads hortan. Bai, liburu bakarra, oraingoz, lasai ari naiz, hartzen ikustezun bezala, irakurri amek ez dute, Katixa Agirrerena, behingoz, Katixa. ez? Ze ematen du, honek ematen du, esaten dut, eta ja prehistoriako zerbait bezala, ez? Ze gaur egun gertatzen da, adibidez, pentsatu nuna, Gabonetan, oparitu nion eraitari liburu bat, Zein? nez goratzen zein zen, ze kontua da, irakurria zula eta aldatu zuen, liburu dendan, eta esan zien, baina hau duela 2 urte plazaratu zen, eta nik ala pentsatu neske, evidentemente, bera, olakoa izan da, enau harritzen ja irakurria izateak, baina bestalde pentsatu nuen, jo, eske, ze azkar gelditzen diren ere liburu batzuk obsoleto, ez? Behintzat gure buruan, edo... Bai. Eta nik daukat sentsazioa badibidez, Katixa Agirreren liburu honekin, naizena, azken pertsona munduan irakurri duena liburu hau. Bai, nire ingurukoek ez dut irakurri, ezagutzen dute, baina ez dut irakurri. Nik irakurri nunean, eman Horregatik. tabarra hundia. Osa, badakit, igual dela, guk hitz egiten dugulako lako gauzen inguran eta bar, eta igual ez dela jende guztiaren Hori zea, da. ez? Baina badakit, mundu horretan dela ja, bueno, prehistoriko ze beste bat atera du. Bai. Zuk hemen ekarri dezuna, Bai. berri Zentauro. Eta Bai. hau ere, iaz atera zuen. Hori da. Baina, a ber, amek ez dute, bueno, beti da momentua proposa irakurtzeko, osea, nik irakurri nuen eta iruditu zitzaiten benetan, eta beti esango bet, lan zoragarri, Bueno, ez dut esan, baina bost izar jarri dizkio. bale, eskerrik asko, osea, Osa, bost izar disfrutatu dut pila bat idazten, irakurtzen, Katixa Agirreren idazkera iruditu zait impresionantea. eta da pixkat saiakera ere. Da Daka punto saiakera, Hombre. baina fikzioa izan da, Bai, que eso es una cosa que nos encanta, bai, pilo bat. oso ondo funtzionatzen du gurekin ikuste Bai. horrek, eta istorioak ere hilketaren tentsioa eta bar, Me claro, encanta. eske dira elementu, osea, zeukan, movida epaiketa polizial bat. Ya está. Amatasuna saiakerara eraman da. Ke decir. Gero baita zakan historia pixkat, porque esplikatzen du Baita, bai. umeak hiltzearen tradizioa edo ohitura historian edo... zehar bai. ze gauza gertatu diren eta txek. Gero, estilo aldetik eta iruditzen zait, naiz eta oso zuzena edo argia den irakurtzeko oso aberatsa eta oso metafora politak eta de repente esaldi oso motzak, baina como como za, Bai. za, za. Begira, nik adibidez, emendakata puntatuta esaldi Oso bat. ona. Eta hasi nintzen, azpimarratzen a ber, liburua, eta hori bai, bai, gertatzen bai. denean, ojo, A ber, bida, nik emendakat uste dut. kuoteak ateratzeko moduko Bai, liburu nik bat. kuotea atea nun hemen, bida, eta irakurriko dut, zeba bai, eta punto. Eta nik adibidez, kuotea atea nuna izan zan, eske, me encantó, izkera neoliberala, emozionala, inspiratzailea, aldungarria eta ustela da zinez. Desioak eskubide bihurtzen ditu eta eskubideak desio. Badaude, Brutal. Osea, niri- olako pila bat, eta aipu niari hori- nintzen irakurtzen eta esaten un, buah. Eta goratzen naiz, liburuaren igual erdia irakurri nuen gau batean. Eta gero beste erdia, beste egun batzutan. Bai, eta bai, hala. eske harrapatzen zaitu. Bai, eta orduan, evidentemente berriz Zentauro irakurri nahi dut ere, bai. Hortxe Aurten, dakazu. adibidez. Bukatzetenean, utziko dizut. Eta bai, oso, ez dakit oso pozik gelditu naiz irakurketa horrekin, eta nik banekin, nik espero nuen gustatzea, zuk esan dakoa eta gero eta gaia eta ikusita eta bar, nik banekin, gustatuko zitzaidala, ez? Baina enun espero, hainbeste. En plan, zema disfrutatu deten. Osa, que da urteko iazko azken irakurketa eta urtengo lehenengoa, eta oraingoz bost izar. Orain ari naiz irakurtzen, Nerea Ibarzabalen, Bar Gloria. Ni ere. Ari zer hori irakurtzen? A ber, nago egiten irakurketa simultaneoa, orduan ditut liburu desberdinak, eta bat eta Bar Gloria. Bueno, eske gemelas. Gemelas intelektuales. Ari zait, irakurri dut oso gutxi ze hasi dut urtea 6. kapituloan. Hasi dut Bai. urtea hola pixkat gora beratxu, loaldiekin eta horrela, orduan ez dut denbora asko pasa irakurtzen, ez dut denbora asko eduki, baino irakurri detenean
asko harrapatu nau. Osea, deskripzioekin eta hola, imaginatzen dut Gloria Taberna modu oso nitidoan, eta niri lehenengo kapitulan batez ere uste, edo, bueno, azten denean deskribatzen eta ezakit zergatik nere burua juten zen pixkat tipo Twin Peaks, en plan Lambroa. Total, bai, karo, baina nere burua juten zen rollo, a ber, Twin Peaks, rollo ikusi eta igual, oain astakeri bat esango, baina rollo Eibar. Bai, baina hori da, bai. Eta ez ofenditu Eibartarrak mesedez, edo Twin Peaks zaleak, edo nerea. Baina nik nire buruan ere, claro, eta hola deskripzioak eta paisaia eta bar, eta hiriburua, eta ez da zer esaten un, eske, falta da la señora de egurra daraman hori tipa. Da, bai. Eta ez dakitola nola ingo duen aurrera, baina oraingoz? Bai, ni hasi nintzen aeroportu batean, euki genitun arazoak hegaldiekin eta... Hegaldiak ere ze geizki dabiltzan. Bai, oso geizki, bai. Eta, porque greban daude eta oso ondo, greban balima daude zerbait... Langile gutxi eta lan asko. Bai, zerbait eskatzen dutelako da, eta eskatzen balima dute da zerbaitengatik, eta orduan punto. Eta orduan, bezerok sufritu y los vecinos y el alcalde, y el alcalde y los vecinos. Orduan, bueno, bezerok sufritzen dugu, baina, bueno, aldia behin eskubidak aldarrikatzen, eta, bueno, nire galdiak 2 ordu gehiago euten balima ditu, pues 2 ordu gehiago berango ditu. Eta orduan 2 ordu gehiago irakurriko dut. Total, Bar Gloria testu inguru hortan hasi nintzen irakurtzen, baina egia da igual testu inguru hori ere ez dela errexena konzentratzeko. Orduan, deskribapenetan eta bar oso gustora, baina salto egiten dunez, pertsona batetik bestera, batzutan kokatzean kosta egin zitzaidan. Eta gero, hasi nintzen, baina junitzan erosketatxo batzuk egitea, nire buruari opari polit bat egiteko. Merezitako opari bat. Hoi da, eta urte hola ondo azteko. Eta, bueno, erosketa txiki horietan erosin ditun 3 liburu zoragarri, eta bat irentxi egin nuen, egun batean, lehen aipatuten liburua, eta liburua da, hortxe dakagun, eske begira mesez, portada hori, eske zoragarria den portada, eske, maite minuta nago. Deitzen da, me lo han dicho los astros, Txaras Vega, eta hau da Instagramen asko ikusiko ezagutuko ez dutena abildua Txarkastrology, hau da Tardeo podcastean, Primavera Sounden Tardeo podcastean egoten den astrologa, ez dakit astrologa den ofizioz, baina da zoragarri, begira, liburua da, baina zoragarria. A ber, ez da liburu intelektual horietako bat. Novela bada, jartzen duen. Bai, baina da novela bat, osea, irakurtzen dezula super gustora, par batzuk botatzen dituzu, gainera da, badakite oso olako, da justo protagonista, da Piscis, protagonistak kazetaritza ikasi du. Neri ditzen zait, gogoratzen zera Beranoen Bakeros. Beranoen Bakeroseko protagonistetako batek irakurriko luke hau. Bai. Eta gauza pilo bat ikasten dituzu, zeinuen inguruan, signoa no seke, Piscis, karta astrala, ezagutu dut. Oso fuertea da hori, eta nola gustatzen zaigun orokorrean jendeari, eta hau ez da liburu honen ingurukoa, baina azken aldian ari naiz ikusten giro asko, jende asko doana iten duen asalto astrologiatik, eneagramen mundura. Eta zer da hori, mesedez, azalpena? Eneagramak da beste test bat, eta da psikologiaren esparrukoa, ez dakit zientifikoki zenbateraino den egiazkoa, baina zuk egiten duzu test bat, eta daude izaera motak. Apuntatu bete. 15 personalities eta horrelako mobidak. Osa, dorrio, Brabon egiten genuen quiz horietako bat. Bai, eta aurkitzen duzu gero interneten jarrita eneagrama no seke diaz batetik 9, 1, 2, 3, 4, hola. Eta esateizkizu gauzak. Osa, eta hau da doain, nik Googleen jartzen eta eta egin dezaket. Bai, egite zu testa, eta ez dezu testik egin behar, irakurtzen dira 9, imaginatu. Irakurtzen dituzu deskripzioak eta zuk bakizu berehala zein zeran. Osea, batek jakin dezake. Eta zure lagunei galdetzen bai dezu ere esango dizute. Eta hor, sartzen zera, jartzen duzu gero, eneagrama 4. Eta oso fuertea da jendeak esaten duena, nola botatzen ditun gauzak,
enagramen inguruan. Esan nahi dut, aditu baten ikuspegitik, Hau, komentatuko dugu aurrerago. Zuk irakurri hau, Vale. eta beste egun batean komentatuko dugu. Baina adituak dire idazten dutenak, esketetu lertu hori. Adituak esaten dute direla. Ai, eske interneten jende gehiagik esaten du aditua dela, gauza gehiagin inguruan. En plan, eta da egin dute master bat en marka personal. Eske oie son de la Universidad de la Calle. Eta gero, beraiek sortzen dute unibertsitate bat irakasteko gauza hauek. Oi. Hori da estafa piramidal, ez da, de toda la vida. Mira, hau, komentatuko dugu ze oso fuerte da, eta ni azken egun hauetan justo ibili naiz gauza hauen inguruan irakurtzen eta komentatzen lagunekin, eta parra hundiak bota ditugu, ze oso fuerte da jendea. Osea, ikusi dut gauza oso fuerteak. Eta komentatuko dugu, baina bueno, komentatuko dugu, mesedez nik mundu hori ere deskubritu nahi dut, baina esan dakoan, ere lehenengo liburua hasi eta bukatu detena 2023an izan da Me lo han dicho los astros, eta izan da zoragarri, eta orain, ari naiz irakurtzen Bar Gloriarekin batera, marron. Dala Perutik Bartzelonara, etorri dan... ilustratzaile oso Instagramekoa, bai. Bera etorri zan Perutik Bartzelonara, eta pixka bat kontatzen du bere bizipena, gizarte arrazista batean nolakoa izan den. Eta da superinteresgarria, ez bakarrik gure arrazismoa detektatzen laguntzen diterako, eta horrela saiatuko naiz ezain arrazista izaten eta ikasten, beti ikasteko prest, baita ere kontatzen duelako bere bizipena nola izan den, karo, bea oso txikitatikan etorri izan onera, eta arraigo falta hori bai Bartzelonarekiko eta bai inkluso Perurekiko. Eta nola, beti kanpotarri izatearen sentsazioa. Hori da, eta pixkat horren inguruan asko hausnartzen du, eta bere txikitako esperientziak eta perspektiba helduago batetik ere aztertzen ditu, eta da superinteresgarria, eta horlako irakurketak ere dira oso aberasgarriak, aparte da, idazle gazte bat, eta kontatzen du, guk askotan, txuriok, kontuan hartzen ez ditugun, bizipenak, eta gure ardura da baita ere nire ustez, olakoak irakurtzea kontuan hartzeko gure privilegioa zein dan, zehazten zaigu. Txalo bero bat. Eta hori. Gara zirentzat, guzti zadoz nago. Nik ez dut gehi planifikatu oraingo zehingoeten Bar Gloria irakurrita gero, baina bai ekarri dut ze iaz, oporretan jo nintzen lagun bat bisitatzera Estokolmora, eta normalan egiten zerbait da, jun toki batera erosi liburu bat, ez? Han. Eta erosi nuen Euforia, da idazle suediar baten itzulpena, kasunetan inglesera. Eske bera da. Claro, ez denun erosi suekoz, eta ez zeukaten euskeraz. Ez zeukaten euskeraz? Ez. Baia. Orduan, erosi nuen bertsio hau, Elin Coolhead, ez daki nola irakurriko den, eta fikzionalizatzen du Silvia Plazen bizitzako azken urtean edo bizizandakoa, justo berak bere buruaz beste egin baino lehenago arte, pixka bat nik uste izango dela proposamen bat bere irudiaren erekiko sentsazioak eta baldatzeko, ez? Eta oso, ezakit, gaur egun da oso tragikoa berataz esaten dena eta bere inguruko diskursoa taula, ez? Eta, bada eleberri bat, gogoa handia daukatena irakurtzekoa, eta unai irakurri hori baia etxean daukatelako, orduan irakurriko etori, Bar Gloria bukatu eta gero. Eta egia esan ez daukat gehiago... Nik marron irakurrita gero, Bar Gloria ea berbaita bukatzen duten, eta gero ja usteet Katixa Agirreren berriz zentauro lan hartuko detela. Mira, hau zuk eta gero irakurriko bukatzen zunean. Rengoan ere erosinun, ze gogoan ekan, eta gero baita ere ez dakitze bat zeten ekarri, baina baita ere erosinun ez erran ninori, nola da, ez erran betin hasten naiz izenarekin. Hortaz hitz egin dugu. Hortaz hitz egin dugu, hemen Gutritzen. Oso gogorra da historia hori, kazetari batena, ez? A ber, hemen jartzen dugu zer irakurri nahi deten, eta ez dut apuntatu. Uste dara ez erran inorri. Eta, da oso historia gogorra, sexu abusuak adin txikikoena, ez dakiz zer, baina nahi nun irakurri, orain ez dakit noiz irakurriko deten, irakurriko dut,
nire buruak onartzen duenean horrelako irakurketa gogor bat, baina hori ere pendiente dut. Orduan ez dakit, igual Katixa Agirre lehengo, Berriz Zentauro, Arira eta gero... izkentzen, hemen ikusiko nauzu, Etiketa prezioarena, oso ondo. ze nahi dut irakurri, ze jartzen hemen, literaturaren gurrumetentzako plazer bat da, hori gu gera, Amalia. Katixa Agirreren novela berria, abenturaz eta gogoetaz betea, intelektuala bezain sentsuala. Buah, que Katixa, tia, te pasas. Egia esan, una tia increíble. Bai. Katixa. Bai. Hori ere irakurriko dugu, eta gero, hori, egingo dut segurazki, Marron, Barrakoloria, Berriz Zentauro, Ezerran Inori, Nien naiz Mikel Laboa, album eta Izurden aurreko bizitza. Aber gero ze gertatzen da, porque nik jartze ditut kronologiak oso ondo, osea, nire zerrenda oso ondo definitzea, baina gero de repente sartzen ez liburu denda batean, eta eroste ditut beste 3. Eta orduan ja nire orden hori, deskuadratzen zait. Bai, igual ez zintzera sartu hainbeste ja, bueno, liburu dendetara. Ikusiko dugu. Proposamen... Ez. Bezala. Ez, proposamen hori ez duten hartuko. Ari nintzen irakurtzen horren atzeko sinopsia, eta nik uste oso guaiago ongo dela, liburua. Ze jartzen du, tipa bat, da, 21. Mendearen erditsuan gaude, guk ezagutzen dugun mundua aldatu egin da, baina ez asko. Paula Pagaldaik proiektu pedagogikoak sortzen ditu errealitate virtualaren laguntzaz. Halako baterako inspirazio eta datu bila etorri da Parisera. Gaur egungo turismoa ia desagerturik dagoen arren. Lehenengo feministatzat hartu ohi den Mary Wollstonecraft idazlaren bizitza eta Frantziako iraultza ikertzea du helburu. Osa pixkat, ari naiz somatzen, amek ez dute idazle bat idazten ari dena. Oso ondo. Osea, hori zan, Katixaren cerebroa ere hemen egongo da... Bai, Berriz Zentauroren, laburpen txiki bat. Oso itxura ona, Osa, igual ez dut itxarongo... Igual erosiko dezu, ja. Bai. Edo, liburutegira juntzaitezke. Bai, juntzu. Nik ez dut behar, ze bentsa dakat. Beste bat zuen bila. Zeba. Liburu dendara ez juteko. Bai. Bueno. Nik nahi dut, egia esan aguantatzen ibili naiz pixka bat. Bai. Bai, rebajetan bezala. Eske rebajak ere... Ari naiz topea jartzen ere buruari, Bakizunik ez atera zer erosi, nago oso pozik. Nik ere ez, eta edo hau oso ondo bukatzen da, edo de repente urrengo astean, noa denda batera, eta eroste ditut 4 liburu, 3 praka, ez. Praka, baina igual 3 liburu bai. Nik ez du errasan, nik rebajetan, iniz egiten interiorismo etxean, eta orduan erosi ditut pare bat gauza etxerako, baina rollo arropa... Kaktus bat. Ez, oraindik landarekin naiz hasi ze, ez dakit gai naizen ni landare bat zaintzeko. Noski baietz. Nik omendatzen ditut... Nire zalantzak ditut. Monstera bat. Zer da hori? Landare ikusten mazu argazkia oso mitiko bat erabiltzen dena etxeetan eta bar, eta oso polita dena. Bazagon pintore bat iteituna marrazki pila bat. Hola, txikiak bezala baino osto, hola, bai. Bai, bueno, hori. Eta zaintzen nahiko erresa da. Bueno, ikusiko ez. Nik bat daukat. Ardura hori hartu dezakedan, poliki, baina bai, landareren bat edo ere hartuko ez, baina bueno. Baina berapenetan bestela, arropa ez erosi behar dut zerbait, ez dakat, nik beti erabiltzen duten txamarra beltza. Karo, ja txamarra beltz horrek egin du Done Jakue bidea, egin ditu parrandak nerekin, egin ditu gauza asko nerekin, eta ja, agur esan beharko diogu. Eta, claro, txamarra joko oso garestia dia normalean, porque dia... Baina botako duzu. Ez dut botako. Binteten jarriko duzu. Ez dut botako eta binteten ez dut jarriko. Baina, ja, pixkat... Nahi dezu beste bat. Ez, emateit pixkat lotxa. Nahi dezu berri bat. Daka zuloa, tal, ja... Amiga... Eta, claro, igual, utziko etori parrantetarako, eta gero txukunago bat, diskretoa, baina... Claro. Ondo. Eta hori, baina, claro, erabaki hartzen detenerako agian berapenak bukatu dira. Baina gero egongo da bestela, beste deskontualdi, beste hitzakia batekin hola jarriko dituzte ofertak, de repente. Ez, gertatzen da. Egia da. Gero ez dator, Black Friday indikan urruti dakago, ez? Hori abenduan edo, azaroan edo izaten da. Baina beti dago zerbait, kesi. Bai, edo Depor Villagen ofertak. Zer da hori? Web horri bat.
Kiroletako gauzak, bai. Bueno, ba, hor begiratuko ditugu baita ere oferta desberdinak. Bueno, planen bat, saio honi... Itxiera eder bat emateko. Bai, gomendioren bat, planen bat. Bueno, ba, laster izango dugu zinea aretotan irati, oraindik ez. Begira, baino, begira, data hurbiltzen ari da, eta begira nago urduri. Nolakoa den bizitza planak. Idatzita, zinemara joan lagunekin afaldo. Parentesi artean, kalitatezko denbora. Honekin zer esan nahi dut. Gabonetan jo nintzen bakarrik zinemara ikustera Aftersun. Zemuz. Asko gomendatzen dut. Bai. Paul Mescal, Normal Peopleko aktorea, pelikula oso guai bat. De repente, da aita gazte bat, juten dena, 80. hamarkadan aita gazte bat, juten dena oporretan alabarekin, Turkiara, posible da, ezakit, hotel batera. Eta dira Eskoziakoak uste, edo Irlandarrak ezakitenago ziur. Eta dago grabatuta, irudi batzuk daude hartuta VHS kamera batekin, eta pelikula nola gertzen dira. Eta izan zen oso nostalgikoa. Osa, ezakit, iruditu zitzaidan oso polita, oso pelikula bai intimoa bezala, oso guaia. Eta hau zergatik kontatzen dut, jo nintzen zinemara eta goratu nintzen, zema disfrutatzen duten zinemara juten naizenean. Eta, berriro, kalitatezko denbora, kalitatez ikusi pelikula bat. Osea, ni etxean nago pelikula bat ikusten eta mobi hartzen dut. Barkatu, badakizun nik urte hasi nuela, eske, nire buruak horitzapen hori borratu du. Hasi nintzen urtea pelikula bat ikusten. Ni negon Portugalen, vale? Eta Lisboan, eta egiten zuen egualdi supertxarra, egoden hor lagunak eta ni pixkatresakita, tal, eta esan zengo dugu gaur. Ba, jungian, ramen jatera, eta gero jungian ikustea zer eta Avatar. Orduan, Avatarren nire analizia emango dizuet zeba bai. Nire lagun batek deitu nau petarda bat, nahi zela esan. Zuzera Avatar zer? Oso fana. Ez. Orduan, gauza zein izan da. Avatar ikustea junginala gure betaurreko irudekoekin, por cierto, claro, irude, betaurrekoak erabili behar dira. Avatar da irude, eta gaur egun ikusten dira irude pelikulak paperezko... Eta gainera merezu, eta gainera Portugalen erosi egin behar dira, oza, nik ekarri nitu Lisboatik nire irude betaurrekoak. Baina paperezko... Ez, dira plastikozkoak, bai. Goratzen za, okerrago, ikusten genunean Spy Kids. Bai. Irude. Bueno, ikusi nula pelikula, vale? Eta teknikoki iruditu zait pasada bat oso luzea, hori bai, 3 ordu niretzat. Bai. Ni nago nola. Jendea urduri. Jendea pasatzen da pila. Begiratu zeten supergaizki, eta sanin, 3 ordu gehiagik eta bai konturatu beha. Eta ze hizkuntzatan. Itxen, klaro, orain bine graziosoa, hau da, hizkuntza inglesa, porque Portugalen pelikulak ikusten dira. Bose. Bertsio originalean, baino, klaro, Avatarrien zeitze egiten dute, edo ezakin dola den hizkuntza. Eta, klaro, hizkuntza hori zegon itzulita portugesez. Orduan, klaro, bueno, behaien konversazioak gutxi gora bera ulertu genitun, baino hemen esan adetena da, eta unera iritzia mangoet, eta zuek Avatar fanak balimazteate, eta ez balimazteate ados. Isildu. Edo idatzi komentariotan, osea, idatzi, gero zer jartzen zuten kontuan hartuko dugun baiala ez hori guk erabakiko dugu, baino idatzi nahi balima ez dute, baino nire ustez Avatar pelikulak akats handi bat egin du. Eta akatsa da nola enfokatu duen historioa. Eske, antzematen da, osea, historio hortan da gora ikuspegi maskulino, jazta, arkaiko bat, bale? Osea, esan familia ereduak, nork dun boterea, nor da narrazionala, nor da emozionala. Eta dira denak animali urdinak. Eta, hori da, eske, bale, ja. Ze aukera galdu dezuen generoari agurre esateko. Eske, oso astuna, da beti berdina, osea, orduan, historia nola kontatzen dan da, aspergarri, da, jazta. Ja, superatu genuen diskursoa berriro ere orduan, tio. Ezakit superatu dene. Eske, pena matit teknikoki goazela aina aurreratuta, baino gero, garrantzitsua den, hausnarketa eta rolen inguruan egin behar dugun, hausdura prozesu hortan goaz superatzea. Eta zerretu nintzen pilo bat. Gero pelikula oso polita, irudiak superpolitak. Negar egin zenuen. Nigoratzen nahi lehenengo Avatarra atera zenean,
jendeak zen egarriten zuen. Negar. Ez? Jendea emozionatzen zen. Eske nik enun konexio hori ere, Baina, karo, izan dute egin gutela Avatar 3 eta 4. Jo, baita 7. Sinatu dutela, ja. Da pixkat elite bezala, ez? Inork ez dakiz zergatik. Bueno, jendeari Avatar, Avatarra jendeari, bai. zaio. De hecho, niko lagun bati esan nion eta esan zian, egin neska, oain zea, maitasunaren kontra zaude da nik ez. Señor, ez dago maitasunaren kontra. Ni nago rol jakin batzuek berdin mantentzearen aurka. Ez dala berdina. Garazi romantzearen aurka dago. Hori da gaurko titularra. Hori ezagia. Se acabó lo que se daba. Baina, rol arkaikoekin nagoia kokoteraino ja. Bai, eske... Eta ustede, dakazunean... Ez gera kabitzen, hor. Eta dakazunean, izugarrizko aukera, historio bat, teknikoki eta edukialetik modu berritzaile batean kontatzeko, aprobetxatu behar dala. Eta ez, betiko, movida ranziotara bueltatzen gera. Oso ondo. Bueno, eta da nire iritzia Avatar 2-ren inguruan. Inorrek ez dit eskatu, baina nik beti bezala nire iritzia eman dut. Eskertzen dizugu, zure ikusentzuleok, eta besterik ez daukat gehitzeko, apuntatuta naukan ere lagunekin afaldu. Zergatik uste importantea lagunekin afaldu, lagunekin hitz egin. Komentatu gauzak egin hau, ez? Bota zure iritzia. Bai. Askatu dena. Disfrutatu, kalitatezko denbora horretaz disfrutatu. Eta lagunak dira gure altxorra gaina. Bai. Eta lagunak ere zaindu egin behar dira. Eta egin aurrera horrela. Alde ezun bezala. Bai. Maria, mezu polit honekin ondo iruditzen bali mazaizu amaiera emango diogu gure aurtengo lehen saioari. Bai, gaurko misioa amaitutzat eman dezakegu. Bai, eta beraz beti bezala eskerrik asko bideo eta bakaera espazioa gaurkoan hemen grabatu dugu eta oso gustora egon gera beti bezala Naiz Irratiari por supuesto eta badakizue hemendikan 2 astetara berriro ere igandean zuekin egongo garela musu handi bat eta espero dugu oso ondo astea aste berria. Mua. Aio.